Queremos construir la casa del padre, pero ¿qué es una casa sin el fuego de la madre? La lengua nos hace, y la lengua no es solo un código lingüístico, la lengua es pensamiento, es idiosincrasia, es conciencia, es cosmogonía. La dependencia o independencia de un pueblo no se mide solo en el campo de la política y de la economía, sino que también en el terreno de la identidad. Y la lengua, necesariamente, es un eje fundamental en la construcción identitaria. Primeramente voy a hacer un diagnóstico y después mencionaré los ejes principales de la propuesta de Euskal Herria Bildu sobre política lingüística. Y seguidamente, Irachi Ibarra, que es la persona que proponemos como responsable del Departamento de Normalización Lingüística, desarrollará eh, eh, en detalle. Eh, nuestro, nuestra propuesta en este eh, campo. ¿Cuál es el diagnóstico? El euskera no está en una buena situación, a pesar de que nos quieren hacer creer lo contrario. Todos los indicadores lo indican así. Por una parte, UNESCO, por otra parte, eh, la sexta medición del uso de la lengua del euskera, y por último, la quinta encuesta sociolingüística. Y todos coinciden en decir que sí se ha adelantado, pero que no es suficiente, y que el proceso está detenido, que está en un estado, eh, está estancado. cuáles son estos datos? en primer lugar, unesco considera que una lengua está en peligro si el porcentaje de uso es inferior al 33%. y en este momento vemos, según la medición eh, que hemos conocido, eh, hace poco que el uso está entre un 13 y un 14% es decir menos de la mitad del nivel de riesgo esto es grave porque no se ha avanzado estos datos no, se han, eh, no han mejorado en los últimos 15 años sí es cierto que se ha conseguido aumentar en cinco puntos el porcentaje de personas que tienen conocimiento de la lengua pero, como vemos, este porcentaje no repercute luego en el uso de la lengua. No hay un aumento de los usuarios de la lengua. ¿Cómo se puede dar vuelta a esta situación? Pues, evidentemente, implementando una nueva política lingüística. Nadie va a venir desde fuera para decirnos cómo tenemos que hacerlo. Es un tema que hay que implementarlo desde dentro y que hay que tener los suficientes resortes jurídicos y políticos para poder tomar decisiones porque no avanzar es retroceder. Y con las herramientas que tenemos actualmente, realmente es muy difícil avanzar. Reivindicamos la normalización de la lengua, algo que suena a perogrullada, es decir, que la lengua sea normal, que se hable la lengua del país en el propio país, porque a esta lengua le falta normalidad, tanto en el ámbito político como en el ámbito jurídico y en el ámbito sociolingüístico. Es decir, no se ha hecho una política seria en lo político, una apuesta seria en lo político, no está protegida legalmente y no está garantizado su uso en lo cotidiano. Por eso, nuestra propuesta resumida en cinco puntos ser independientes para tomar decisiones sobre la situación de la lengua sin injerencias externas. dotarle a la lengua de un estatus jurídico, proporcionarle a la lengua los recursos económicos y humanos necesarios, tal como el, el lingüista David Crystal suele mencionar con frecuencia. Actuar de abajo arriba y de arriba abajo, Es decir, la lengua no se salva solo a golpe de decreto y tampoco solo con, eh, eh, a pura militancia. Es necesario conjuntar, confluir los esfuerzos de una parte y de otra, crear núcleos intensivos, dedicando especial atención a los municipios vascoparlantes, a las capitales y a las cabeceras de comarca. Y hasta aquí el diagnóstico y la propuesta. Le doy la palabra a Iratxe Ibarra porque ella va a exponer la nueva política, la estrategia, las medidas y los compromisos que propone Uskariabildu. Vale un hondano. Hace gure programa onetara koa ukera tuda gung isenburu ari embarri emango disuet berzolari baten berzolari aundi baten berzobateko bata. Izai te bate estai sur osa. herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Laulerrotan ezin da argiago esan, alperri daukagu gorputz bat barruan bizi mantenduko duen bihotzik barik. Bi estatu handiren hegemoniapean euskarak menpeko estatus juridikoa dauka. Alde batetik Frantziak ez ditu euskaldunen hizkuntza eskubidea gaitortzen eta bestetik Espainiak naiz eta eskubide batzuk aitortu, nagusitasuna esartzen du, Espainiaren nagusitasuna esartzen du. Horrez gainera, Euskara ez da hizkuntza ofiziala Euskal Herri osoan, zati batzuk dan bakarrik. Euskararen gizarte erakundeek, Euskal Zaleek, eta instituzioek ere, ba, lanpiloa egindute urteetan zehar, baina esan daiteke orain arteko politikak ez direla nahikoa izan. Oraindik lanpiloa daukagu egiteko eta azken amarketako hizkuntza politikarekin ba, ez, da, ez da normalizatuko euskara. Beraz, hizkuntza politika berria, laurak esan duen moduan, hizkuntza politika berria eta eusartagoa behar dugu, lehentasunezkoa eta buru jabea. Eta batez ere Euskarari estatus juridiko egokia ematea ezinbestekoa da. Euskara berezkoa eta normalizatu beharrekoa, lehentasunezkoa ofiziala eta jakin beharrekoa izan da Laura Kerelen aipatu ditu oinarri batzuk eta bueno, nik pixkat ba laburtu eingo ditut guk garrantzitzuenak aukeratu ditugu eta bueno, ba, baldintza politiko, juridiko, sozial, ekonomiko eta kulturalak lortzeko euskarak biziko bada, ba bost oinarri izango ditugu gure hizkuntza politika berri honetan. Hoietatik garrantzitsuenak hartuta, Laurak esan baititu ditu bostak, bat izango litzateke kanpo eskuartzei gabeko hizkuntza politika burujabea bideratzea gaur egun dauden ostopoak eta debekuak gainditzeko eta politika eragingarri bat egiteko. Eta beste izango litzateke, lehen esan dudan bezala, Euskarari estatus juridiko egokia ematea. Ofizialtasun nahikoa eta egokia izan dezan. Eta esan dudan bezala, berezko hizkuntza eta normalizatu beharrekoa da, hizkuntza ofiziala, lehentasunezkoa eta jakin beharrekoa izan dadin. Oinarri hauek aurrera eramateko ba estrategia batzuk diseinatu ditugu. Eta adibidez, bat izango litzateke Euskal komunitatea normalizatzeko adostasun soziala eta politikoa lortzea. Lehen aipatutako oinarriok kontuan izan da. Beste estrategia bat izango litzateke normaliz Euskararen normalizazielako plan estrategiko berria diseinatzea eta aurrera eramatea. Beti ere, erakunde publikoekin eta Euskararen gizarte erakundeekin elkarlanean eta hirugarren oinarria izango litzateke euskararen legedi eta arkitektura juridiko berria garatzea. Lehen esan dudan bezala euskararen berezkotasuna ofizialtasuna, lehentasunezko izaera, ezagutzaren unibertsaltasuna eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Hau guzti aurrera eramateko neurri batzuk proposatu ditugu eta orain ba pixka laburbilduta edo hiru multzotan esango ditut, hiru multzo handitan sartu ditugu neurriok lehenengo neurria izango litzateko lehenengo multzoa iztun berriak lortzea eta euskara unibertsalizatzea. Azken baten, balaurak esan ditu datuak, ez erabileraren datuak oso bajuak dira, baina ezagutza bera ere ez da oso handia. Orduan erabilera horrek gora egin dezan ezagutza ere handiagoa izan behar da. Orain dena baino handiagoa izan behar da. Iztun berriak lortu behar ditugu euskararentzat. Horretarako azpi neurri bi aipatuko ditut, bata euskara jakitea bermatu behar du hezkuntza sistemak eta horretarako oraingo ereduen sistemak gain eta murgiltze eredu bakar batean sartu behar gara eta beste helduen eldu, euskalduntza alfabetatze sektorearen finantzazio iraunkorra bermatu euskara doakoa izatea beti ere baldintza batzuen barruan baina doakotasun hori bermatu eta sektoreko agente guztien arteko osagarritasuna sendotu bigarren multzoa izango litzateke iztun hauei euskara erabiltzeko aukerak ematea. Iztun berriak sortzea gauza bat da, baina gero kalean erabili egin behar dute eta horretarako batzuetan gogoaz aparte beste baldintza batzuk ere eman behar izaten dira. Eta orduan hori errazteko beste neurri batzuk aipatuko ditugu. Alde batetik, herritar guztien hizkuntza eskubidea bermatu eta horretarako administrazio osoan euskara lan eta zerbitzu hizkuntza izatea. Beste bat, Euskararen arnazguneak bultzatu eta indartu. Zeintzu dira arnazguneak ba, udalerri euskaldunak, edo espazio sozial, euskaldunak, azken maten horiek dira gaur egun Euskararen birikak, horiek indartu behar ditugu, zaindu, babestu, hizkuntza ekologia praktikara eraman. Beste azpin eurri bat, Euskarazko komunikazio esparruaren iraunkortasuna sustatu eta eraldaketan lagundu eta multzo honetako azkena lan mundua merkataritza eta berrikuntza sistema euskaldun du. Hau guztia lortu ezkaro errazagoa izango da euskaraz bizitzea. Eta hirugarren multzoa herritarren motivazioa indartzea. Azken baten euskaraz jakitea gauza bada, erabili ahal izatea beste bat eta erabiltzea beste bat. Orduan erabiltzeko ba euskaldun izateko kontzientzia, euskaraz bizitzeko naia eta herrigogoa elikatu behar ditugu horiek izan dira neurriak, eta gero, bueno, ba, amaitzen joateko, e, ondo dago Euskal Herria bilduk ba, kanpora begirako programa bat egitea, baina barrurako ere, baina baki dugu neurri batzuk hartu behar ditugula, eredugarri izan behar dugula, eta gehu handik hasita kompromiso batzuk hartuko ditugu hizkuntzaren inguruan. Euskal Herria bilduren lege, guztiak Euskaldunak izango dira, batetik. Bestetik, Euskal Herria Bilduk gobernurik osatu ezkero, kontzeiari guztiak Euskaldunak izango dira. Euskal Herria Bilduren legel biltzarkide eta kargu publikoen lehentasunezko hizkuntza Euskara izango da. Eta agerpen publikoetarako, komunikazioetarako komunikaziotarako, kuota sistema bat esarriko da. Agerpen publikoak eta komunikazioak eskualdei begirakoak direnean, orokorrak ez direnean, eskualdeetan izango direnean, Eskualdeko euskaldun kopuruaren araberako bereizketak egingo dira, kuota jarriko dira. Eta Euskal Herria Bilduren lan hizkuntza euskara izango da.